Abagaixo. Pasa. Ma estudio Irun ireki du Judas Arrietak. Beijingeko negu hotzetik iesi aterpe hartu du bost hilabetez bakailu denda izandako lokalean. Aukera ikusteko artistaren labea, ez? Non osatzen diren artelanek. Historia bat bateri forma emateko behar duzu bibliografi moduko bat, baina behar duzu irudi enziklopedia bat, ez? Batzutan nahi eta bezetan nahi gabe edertasunaren bila nabil beti. Niretzako laborategia edo lan lekua da, leku bat non ondo pasatu behar duzu, ez txikipar baten antzekoa, ez? Lantoki, galeria, showrooma bilakatu duen txokoak ateak zabaldu dizkio irundarraren sormen unibertsuari. Proiektzioen bidez, burua bakarrikan konzentratzen da egiteko eran. Ez da konzentratzen irudi horretan baizik eta nola egiten duzun irudi hori. Orduan, hor bai sortzen dela kungfua, ez? Zatikan, kontrolatzen duzu eskua, kontrolatzen duzu trazoa. Bai nere kuadertan dagoela apologi bat, nere generazioko jendeari guk bizi izan duguna aldaketa guziak, ez? Ni txikitan ordenador gailuak ez zeuden, eta orain begira zer dagoen, ez? Judas Arrietaren ibilbideko lehen erakusketaren 20. urteurrena ospatzeko modua ere bada Ma Estudio Irun. Jende hitz egiten du asko estiloari buruz, ez? Landu edo bilatu behar dela estilo bat. Ez saiatzen naiz pixkat esparruetatik atetzen. Eskotan lanean nago musikan zuten abesten dut eta neure burua grabatzen dut, ez? Eta ikusten dut ze geizki abesten dudan, baina ze ondo pasatzen dudan. Eta nik uste dut hori dela nire lanetan dagoen autentizidade hori, ez? Akatsak ere osatzen dutela arte obra bat. Eta azkenean akatzen bidez inditezkela gauz ederra. Azken bi urteotan landutakoaren mostra ere jarri du ikusgai egunotan Bilboko Windsor Kulturgintza Galerian. Garrantzia ematen ari diot nire eragin kutxunei direla komikiak. Hau potentziatzeko pixka terabili izan dut fondo txuria. Netzako kuaruen egiteko modu abstraktua da. Jendezko zango luke, hau ez da abstraktua, baina niretzat lan egiten dudanean formak, lerroak, koloreak, zaintzea oso importantea da. Ziriborrak garrabatos izena jarri dio erakusketari. Nire marrazkiak ziriak izan ditezke, baina baita ere izan ditezke era berezi bat non erakusten dudan, nola ikusten dut nik errealitatea edo soziedadea. Nik askotan ez dut kuadruak, nire kasuan quiz game moduko bat direla, oda galderak proposatzen dituzte, ez? Eta ere bai frogatzen dutela ikuslea, ez? Formatu anitzeko kuadroetan batu eta elkarbizi dira bere eraginak, pertsonaiak, kolore biziak eta konposaketa kaotikoak. Nire premisak dira ba, ez aspertzea jendeari eta gero jendea esperientzia poli bat izatea. Niretzako ba, kolore esplosio hauek, irudi hauek hori transmititzen dutea. Asko gustatzen zait barrakaren estetika hori, ez? Pixkate arteari grado hori ematea, ez? Paradisu edo ez dakit aurra guzia joan duten leku batera esperientzia ahaztezina bat izatera. Euskal Herriko eta Txinako arteen arteko zubia da Judas Arrietaren Kung Fu Artea.